Txaldeon. Denak? Bai. Uztaileko ezoiko pleno honi hasiera emango jou. Lehenik eta behin akten onartza daukagu, orain arte ditugun 3 plenoen aktak dauzkagu. Bai, udalbatza osatu zaneko akta, gero tartean hauteskundeetarako zozketaren plenoa ere egintzan, eta horren akta ere onartu beharko genuke, eta azkenik ekainean egin genuen, ez arrebes, ekainean 23an egin genuen hauteskunde mailan zozketa, eta aurretik 20an egin genuen lehenengo plenoa edo antolaketa plenoa deitzen zaiona. Beraz, 3 pleno horien akten onarpena izango genuke, ez daita aktekin zerbait badagon, onartutzat emango dugu orduan. Vale. Bigarren puntuan, pleno guztitan dakarkigun gaia da ere, azken hilabetean eman diren dekretuen berri ematen zaizue, zerrenda pasa zaizue. Hemen aipatu, aurreko plenoan egin genuen bezala, aurreko plenotik ona egon diala bai dedikazioari eta zinegotzien delegazioen inguruko dekretuak. Dekretu horietan zehaztu dena da Aitor Uizi kultura delegatu izango dela eta 130ko dedikazioa izango dula. Ainara Torrasagasti hirigintza eta ingurumen delegatu izango dela eta 150ko dedikazioa izango dula. Eta Urko Lazkoz zerbitzu publikoetako delegatu izango dela eta 100ko dedikazioa izango dula. Hauek zehazki azaltzeko, baino gainotzeko dekretuen zerrenda ere pasa zaizue. Bai, Andoni. Bueno, Arratsaldeon, un comentario y una pregunta. Todos los decretos que se mencionan no están, entonces, bueno, faltan algunos y nos gustaría saber si se van a meter en el siguiente listado o así. Y luego, en los decretos en los que aparece que hay personas que en paraderos conocidos que puede que tengan deudas con el ayuntamiento, yo qué sé, pues no sé, que no han pagado las tasas por cualquier tasa o cualquier historia de estas, no sabemos si existe algún listado para notificar a los ayuntamientos a otros ayuntamientos, a otros municipios, bueno, las personas que deben dinero a la administración, en este caso de Hernani, para que no se vayan a Munguía y puedan, bueno, solicitar ayudas a ese municipio teniendo deudas con el municipio de Hernani y que a la vez pues, se puedan ir de Munguía dejando deudas allí. No sé si existe o no existe ese listado de personas morosas o llámense como sea con las administraciones para que antes de recibir ayudas de otros municipios puedan, pues antes de recibir otras ayudas satisfagan las deudas que tienen antes. No sabemos si existen o si no existen, o si existen, bueno, y tenemos casos de ese tipo, pues que no pagan las viñetas o cosas de este tipo, u otras deudas para poder pues, apuntarnos o apuntarles o lo que sea. ¿Vale? Bai, lehenengo galdera erantzunez, dekretu batzuk esan dizu zerrendan baino gero karpetan banan sartzen dian horietan baten bat falta dela? He estado mirando los decretos que se marcan que hay desde el 1580 hasta el 2102 y no están todos. Entonces, bueno, los que falten suponemos que los meteremos en el pleno que viene o como sea. Bai, hori pixkanaka sartzen jongo dira. Eta bigarrena erantzunez, egia esan prozesua igual herritarren batek zorra balin badauka udalarekin, gero ze nola jarduten den, bai dazkarita kontu hartzaileak ni baino beto erantzutea izango lukete. Bai, printzipioz ez dago erregistro publikorik zorrenak. Ezagutuko dituzuenak dira SNEF eta RAI eta horiek izaera pribatua dute. Bai dago elkar eragingarritasunarena edo interoperabilitatearena eta Hernaniko udalak erabiltzen ditu Gipuzkoako Foru Aldundiaren sistema zorrak eskitatzeko. Aipatu beharra dago, eta hau igual diruzaintzari dagokio eta hanka sartzen dut, ez dalako zuzenean idazkaritzako gai bat, zorrak ez direla kitatzen. Zorrak kitatzeko administrazio publikoekin egin behar dena da zorduna baja ematea eta hori hainbat ronda egin ondoren ondasunak
zorrak eta beste isunak begiratuz boletinen bidez eta beste administrazioen bidez hori egiten da eta esaten da momentu horretan dela sordun nuloa edo eta ordun baja ematen da, baina printzipioz oso zaila da herritar batek zor badio tasa bat administrazio batean, gero beste udal bat ez konturatzea, ez baldin badago elkarreragintasuneko plataformetatik aparte, interoperabilitateko plataformetatik aparte, eta beti dira oso kasu miseria gorrian eta dauden sordunak. Ez dira sordunak urtero Foru Aldundiko gasunek eta estatuko gasunek argitaratzen dituzten sordun potente horiek milioiak sor dituztenak ogasun publikoi. Besterik ez. Bai, Andoni, erantzun da. Bale, urrengo puntura pasako ga, 3. puntua, kasuntan Hernaniko udalaren elkarlan sorgune eremuetarako sarrera prozedura eta horien funtzionamendua ezartzen duen ordenantzaren onarpena, hasierako onarpena litzateke, eta Patxik azalduko dugu. Bai, Hernaniko elkarlan sorguneko ordenantza berria aurkezten dugu puntu honetan. Ezagutzen dugu Iturola da, gaur egun dan Gabriel Zelai eraikinean kokatuta dago, eta da Hernaniko coworkinga. Zer da, lanerako espazio partekatu bat, eta berrikuntza eta eraldaketa sozialein oinarritzen diren jarduera edo esperientziak ekonomikoak biltzen dituenak. Horretan, Iturolan bertan, ekintzailetza zerbitzua bultzatu nahi dugu edo bultzatuko dugu ekintzailetza programa propioarekin, eta bai Hernanin eta bai eskualdean, da espazio ireki bat, baina bai Hernanin eta eskualdean enplegua eta jarduera ekonomiko berriak sustatzeko helburuarekin eta batez ere jarduera hauek bertako behar sozioekonomikoari ekonomikoei erantzuteko gai izatea. Guk garrantzia ematen diogu elkarlana edo komunitate edo sektor ezberdinetako ekintzailek sortzen diren sareari. Horri begira, bertan kokatuta dauden ekintzailek bide laguntza zerbitzu eskainiko diete ekintzaile berriei ekonomia sozialeko jarduerak sortu ditzaten. Iturola esan dudan bezala espazio irekita dago guztientzat enpresa, baina enpresa ideia bat edo proiektu baten bidez gauzatu nahi duten pertsona guztientzako. Hori da ideia. Gero, prozedura aldetik, gutxi gora bera bi esaldietan kontatuko dizuet, nola egituratzen den. Iturola dauka 3 fase, lehenengoa da zorrera, eta fase horrek formazioa irauten den bitartean, gehi 2 hilabete formazio bukatzeko aukera daukazu hor Iturolan kokatzeko. Ja, fase hori gaindituta, 2. fasera pasatzen da, hau da garapena, eta honetan urtebeteko fase bat planteatzen dugu, nun ja hor proiektua sendotzen den. Eta ja 3. fase da finkapena, eta finkapen fase honetan jarduera ekonomiko sendotzea edo finkatzea, enpresa finkatzea da helburu. Eta urte hauetan egindako lanagatik, ikusi dugu, konturatu gara, ja ordenantza, indarrean zegoen ordenantza berritu behar genuela, eta orain iritsi da momentua. Horregatik, egokitu ordenantza berria, baizik eta egokituta dago, eta nik aipatzeagatik 2 puntu aipatu nahi nituen. Alde batetik, ordenantzan jasotzen zuen denbora bankuaren kontzeptua egokitu dugu, ekintzaile bakoitza hilean 6 ordu bideratu beharko dizkio komunitateari edo sare horri, bai espazioak kudeaketari edo funtzionamentu hori, edo ekintzailetza programari. Dena den tokiko arapeneko sailak
orduen koordinazioa kontrolpean eukiko du, eta ordu hoiekin zer landuko dena aparte, kotak ekonomikoak kentzen dira. Eta beste aldetikan, ekintzailetza beste punto bat aipatzeagatik, esan dudan bezala, fase bakoitzak bere ezaugarriak propioa ditu, gero ordenantza jasotzen ditu fase bakoitzaren konpromisoak, bete beharrak, iraupena eta dena. Ekintzailetzaren fase bakoitzak, hauek dira, esan dudan bezala, zorrera, garapena eta finkapena. Puntualizazio berri bat sartu dugu azkeneko fasean, hau da finkapenean, eta da iraupena mugagabea izango dela. Espazio bete eta eskaera berririk ez dagoen bitartean. Eta, hauxe dira gauza batzuk, puntu nagusiak edo ezaugarri batzuk, baina dena den, pasaden asteko batzorde informatzailean aipatu genuen bezala, alegazio garaian biltzeko prest gaude edo ekarpen berriak edo hori elkarrekin lantzeko. Eskerrik asko, Patxi. Zerbait honen inguruan? Bale, ingo dugu Jaione, Ricardo eta Andoni, orden hortan. Kaixo, arratsaldeon. Gure taldea batzordean abstenitu egin zan, baina gero irakurrita geho, ados gaude, momentu dagoenarekin, baina lantzea ere bai, landuko dugu. Eskerrik asko, Jaime. Ricardo. Arratsaldeon guztioi. Gu puntu honetan, baita ere urrengo puntuan, laugarren puntuan, bi ordenantzen hasierako onarpena denez, gu kontrako bozka emango dugu bitan, azkenean alegazioak egiteko asmoa dugu, eta ez dugu nahi, ate batzuk istea oaintxe bertan, orduan horregatik egiten dugu hasierako onarpenetan kontrako bozka, baina gerora, agian adosko bozka eman dezakegu. Eskerrik asko, Ricardo. Andoni. Bueno, nosotros, tanto en esta como en la siguiente ordenanza, nos vamos a abstener, porque quedamos en que íbamos a trabajar durante este mes y el que viene las propuestas que tenemos preparadas para estos dos puntos, y nosotros nos abstenemos, y en el pleno de septiembre, en función de cómo ha quedado la ordenanza, votaremos en un sentido o en otro. Eskerrik asko, Andoni, honekin bozkatzera pasako ga. Erraniko udalaren elkarlan sorgunen eremuetarako sarrera prozedura eta horien funtzionamendua ezartzen duen eta espazio hauen programaren funtzionamendua finkantzen duen araudiaren hasierako onarpenaren aldeko botuak. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu taldeenak kontrako botuak, Alderdi Sozialistarenak eta abstentziak EAJ PNV udaltaldearenak. Hontaz, onartua gelditzen da hasierako onarpena ematen diogu ordenantza honi, esan bezala hilabete bateko esposizio publikoan jarriko dugu eta bitarte hortan alegazioak egiteko modua izango da eta udaltalde desberdinak ere proposamen desberdinak elkarrekin lantzen nahiko ga. Honekin beste ordenantza baten hasierako onarpenara pasako ga, kasu honetan bide publikoan terrazak eta salgai dauden produktuen erakuslekoak jartzearen ingurukoa da. Hemen badakigu espazio publikoa hartzen duten terrazak, hosteleritzako terrazak, gehi komertziotako erakusleioak edo beraien produktuak erakusteko elementu desberdinak kalean jartzen diala, eta hori arautzen duen ordenantza bat badagola. Hemen baditu ordenantza honek urte desente, hosteleritza sektoreak azkeneko hilabeteetan ordenantza hau berritzeko eskara egin du, egia da tartean pandemia bat gertatu dela, zuzenean eragindula terrazen erabilerari, eta honek ere herrian hau modu berri batean ordenantza ere eskatzen dula. Lan honek edo ordenantza hau arautzeak edo berritzak edo lantzeak baditu abia puntu batzuk, eta bada nolabaite oreka bilatu beharra. Ikusten da ordenantza terrazen erakusleioen, hau da, bide publikoaren okupazioa ondo aztertu behar den kontu badala, esan bezala bide publikoak dialako eta alde desberdinetatik aztertu behar dialako.
Batetik ikusi behar da, esaten nuen bezala, espazio publikoak diela, eta espazio publikoak balio behar dutela pertsonek elkar harremantzeko, eta hola ulertu behar daula espazio publikoa, eta ez privatizatu behar dan espazio bezala. Baina eraberian, badago konprobatuta terraza kopuru neurtu batek espazio publikoaren kalitatea ere hobetzen dula, ez? Orduan, oreka kontu bat dala guztia denen mesedetan izateko, ez? Orduan, helburua bada terrazak eta komertzio sektorearen erakusleioak nolabait ere erregulatzea, eta honekin inguruko edo pertsona guztien ongizatea kontutan hartza bentzat hori egiten degunean, bai? Ez gea gaurtik hasten, urtebete inguruko prozesu bat badaramagu jada, inkesta batzuk egin zian, herritarrei egindako inkestetan 319 pertsonek parte hartu zuten, hainbat saio presentzial ere egin zian, elkarte desberdinekin, koska elkarte egon zan, kaskoko bizilagunen elkarte egon zan, eta berriak merkatarien eta hosteleritzaren ordezkariak ere egon ziran. Herritarrekin ere beste saio presentzial bat egin zan, hosteleritzako profesionalekin ere beste saio presentzial bat egin zan, eta 21 bat profesionalek hartu zuten parte. Eta gero, 2022ko abenduan egin zan kolektibo guztiekin saio bateratu bat. Orduan, saio hoietatik guztietatik eta inkesten erantzun guzti hoietatik jasotako informazioarekin lantalde teknikoek zirriborro bat egin zuten, ordenantza posible bat redaktatu zuten, gure teknikariek ere kontrastatu dutena, eta hori da gaur honea plenora dakarkiguna behin-behineko onarpena emateko. Aurreko ordenantzakin esan den moduan, asmoa bada behin-behineko onarpen bat eman, tramite administratiboa dana edo abian jartzeko, normalean hilabete bateko esposizioan jartzen balin bada ere ikusita ze garaitan gauden udara dala eta bar, kasu hontan 2 hilabeteko esposizio publikoa edo ematea da asmoa, eta bitarte hortan egon daitezken alegazio desberdina jasotzea, eta baita udaltalde politiko desberdin artean proposamenak lantzea, eta albada bintzat adostasunetara iristia, eta aldaketa horiek edo adostasun horiek testu berrian edo inkorporatzea. Honekin, orduan ronderikiko dugu ez zerbait aipatzeko, bozketara pasako gea orduan zuzenian. Bide publikoan, terrazak, salgai dauden produktuen erakuslekuak eta beste elementu lagungarriak jartza arautzen duen ordenantzaren hasierako onarpena ematearen aldeko botuak, EH Bildu taldearenak, kontrako botuak, Alderdi Sozialistarenak eta abstentzioak EAJ eta Elkarrekin Podemos udaltaldeenak. Hontaz, hasierako onarpena ematen zaio ordenantza honi, esan bezala behar dan tresnen bidez esposizio publikoan jarriko da, eta 2 hilabeteko epe bat alegazioak egiteko eta guk udaltaldeen artean ere lanketa egiteko. Eta honekin azken puntura pasako ga, mozio bat daukagu gaur, osasungintza publikoaren aldeko mozioa da. Kasu honetan, Jon Pikasarri, sendagilea, eta Itziar Mujika erizaina dauzkagu, biak etengabeko arretagunean egiten dute lan, bertako langilea dira, Hernaniko Osasun Zentruko langileak dira, eta esan bezala etengabeko arretaguneko osasun publiko aurrera plataformako ordezkariak ebai. Beraz, eskerrik asko etortzeagatik eta zuena da hitza. Sin más. Kaixo, arratsaldeon. Osasungintza publikoren alde EAG-PAK aurreraren plataforma izenian eskatu gendu mozio hori prestatzea eta aurkeztea pleno hortan. Orduan eskatzen duguna hauxe da. Osakidetzako EAG-PAK-etako langilea gara. Gure lan jarduera osasun zentroetan egiten deguna ohiko ordutegietatik kanpo, bestea beste gau, aste bukaera eta jai egunetan. Bertan, zelari, erizain eta mediku bat gutxienez, ari gara lanian. Kasu arin zein larriak hartatuz. Gure jardueran, adin guztietako erabiltzaileei zerbitzua ematen diegu. Biztanleri pediatrikotik hasi, zaharrenekin jarraitu, edota beste biztanleei zaurgarriagoz
ahaztu gabe. Hala nola, biztanleri etorkine edota genero indarkeriagatiko biktimai. Osakidetzako sarean sakabanatuta gaude 3 lurralde historikoetan. Ze salatu nahi dugu? Azken hilabeteetako langileen hornikutza faltak. Nagusiki sendagileen kategorian. Gune hauetan, zerbitzuaren murrizketa nabarmena suposatzen ari dela biztanleei orokorrak orain arte jaso duen zerbitzuan. Modu honetan, zenbait gune mediko hornikuntzari gabe gelditu da egun jakinetan lanaldi tarte batzuk edota osoan zehar gure lanaren oinarri den 3 kategorietako zelari erizain eta medikua lantaldea puskatuz. Horrek, biztanleari ematen diogun zerbitzuaren kalitatea eta segurtasuna kinkalarrian jarriote dezakeen beldur gara. Egoera honek, oinarrizko zerbitzu publiko bati eragiten diola jakinik, gizartean merezi duen eztabaida zabaltzea dugu helburu. Beldur gara eta egoera honen ezagutza faltak gizartean kalitatezko osasungintza publikoa bermatzeko beharrezkoa den eztabaida demokratikoa oztopatu dezakeen. Horrela, zuekin batera lan egiteko asmoarekin eta herritarrei eman nahi diegun osasun arreta egokie helburu jarririk, zuen udaletxeen mozio honen 2 puntuak onartzia eskatzen dizuegu. Lehenengoa, Osakidetzari orain arteko EAG-pak ordutegi zein lan taldearen osotasunari lanaldi osoan zehar eutsi diezaion eskatzea, eta bigarrena, EAG-pak bizi dituen murrizketai errefusa adieraztea. Eskerrik asko, Itziar, ronda bat irekiko dugu, eta zerbait aipatzeko. Jaione, Ricardo, Andoni, orden hortan, eta gero Itsasure bai. Kaixo, eta eskerrik asko. Gure taldea ados dago mozioan eskatzen diren puntuekin, ikusten dugu pixkanaka zerbitzuak eta eskubideak murrizten ari direla. Eta horren aurrean, herritarrak geldirik gaude, sinetsiko ez bagenu bezala. Garrantzitsua iruditzen zaigu eztabaida hori gainditzea eta herritarrei zabaltzea. Gure ustez, zaintzaileengan ere iritsi behar dela, eta gehiegizko orduak eta lankargak direla eta ezinezkoa da arreta ona ematea eta lan baldintzak duinetan egitea. Beraz, gure taldea mozio honen alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Jaione, Ricardo. Saldeón. Nosotros nos vamos a abstener porque yo creo que así, con brocha gorda, todos estamos de acuerdo que Osakidetza lo tenemos que mejorar, pero no disponemos de los datos suficientes como para hacer un análisis de si los puntos de atención continuada están en esta situación o no. Y además es un tema que supera las competencias municipales, que ya se ha debatido en el Parlamento Vasco, concretamente la última vez, creo, o de las últimas veces, el 8 de junio, hace escasamente 1 mes y 10 días, donde los que sí disponen de los datos han podido debatir. Y nosotros sin los datos concretos no podemos hacer un análisis para poder intentar dar una solución o poder conocer cuál es la situación. Eskerrik asko, Ricardo. Andoni. A ver, estando de acuerdo en que se debe seguir mejorando la sanidad pública y Osakidetza, una vez más se trae al Pleno una moción que no nos compete. Nosotros nos vamos a abstener, porque así lo hacemos siempre que llegan mociones a este Pleno del Ayuntamiento, siendo los ámbitos de decisión de esas mociones las Juntas Generales de Guipúzcoa, el Parlamento Vasco, el español o el europeo. Nosotros creemos que las mociones que se traen a este Pleno son mociones que corresponden al ámbito municipal. Eskerrik asko, Andoni. Itxaso. Bueno, arratsaldeon eta gure aldetik hasteko eskertzea mozio hau ekarri izana, eta batez ere eskertzea egiten duzuen
lan guztia. Aipatzea askotan entzuten da udalbatza hontan ez dela herriko kompetentzia. Pentsatzen dugu, suposatzen dut EAJak uzten duenean diputazioa eta jaurlaritza gobernatzeaz, agian halako batean EAJak bozkatuko duela gai hauek ekartzen dituen mozioren bat, ze bitartean guztietara abstenitzen zarete, eta herriko kompetentzia zuzena ez den arren, herrian eragiten duela esan nahi dugu, eta Hernaniko ambulategian ere eragin dutela murrizketa hauek. Eta beraz, orokorrean Osakidetza ematen ari den gainberak kezkatzen gaituelako, eta bereziki Hernaniko ambulategian ere eragina izaten ari delako, noski mozio honen alde bozkatuko dugula. Asko, itxaso. Bai, Andoni. Bueno, la preocupación por la situación de Osakidetza, yo estoy convencido que es común a todos los ciudadanos y a todas las formaciones políticas. Y el PNV es consecuente desde hace 20 años que estamos votando mociones que no corresponden decidir de lo que dicen las mociones a este pleno. Entonces, nosotros hacemos esto con esta moción y seguiremos haciendo esto cuando lleguen mociones que superan nuestro ámbito de decisión, sin más. Argipen bat ulertuet 20 urte zoaztela hori egiten? Ez nuke esango hori. Esango nuke aurreko legegintzalditan egon dira mozioak udal eskumena gainditzen dituztenak, zeinetan PNVek parte hartu duen eta bozka eman duen. Beti ere badago koinzidentzia bat. PNV gestionatzen duen instituzioen kritikak dian mozioetan abstenitzen zatela, hori bai. Hori bai, eta hori hortan ados eta arrazoia emango izut. Baina azken 20 urteetan udal eskumena gainditzen dituzten mozio guztietan abstenitu zatela, hori galdetu dizut eta baietz esan diazu, Las mociones que no son de ámbito municipal, salvo error o que me falle la memoria, los últimos 20 años no sé, pero la anterior legislatura y la anterior legislatura votamos, nos abstenemos porque nosotros no tenemos capacidad, somos simples concejales de pueblo, que no lo quería decir, no somos ni junteros, ni somos parlamentarios, ni somos nada, somos concejales de pueblo y por lo tanto tenemos unas atribuciones, este pleno tiene una serie de atribuciones y esas atribuciones son las que nosotros decimos. Si luego queremos votar mociones que tengan que decidir sobre ellas o lo que ponen sobre ellas otros organismos, pues los que quieran votar que voten, nosotros también votamos, nos abstenemos, no votamos en contra. Y ya está. Esto creo que se votó, como creo que ha dicho Ricardo, en el Parlamento y surgió lo que salió de los representantes tanto del PNV, del Partido Socialista, como de EAJ y de otros representantes y se tomó la decisión que se tomó. Que ahora se va a traer a los municipios y se van a tomar otra serie de decisiones, vale, pero el órgano que va a decidir qué pasa con esta propuesta es el Parlamento y, por lo tanto, bueno, pues si vienen mociones, el sentido no lo conseguimos entender y como no lo conseguimos entender, pues nos abstenemos. Bueno, ni memoriak ere faiatzez balin badit ere esango nuke parte hartu izan dezutela eta Ukrainiako gaia dela eta bat etorri zait burua ustet parte hartu zenutela eta udal eskumenetik haratago zihoan zerbait zen. Orduan, bueno, koinzidentzia dago beste kontu batetan. Eta nik beti esan dut eta berriz esango dut hernaniarrak eta herritarrak kezkatzen dituzten gaiak balin badia pleno hontan leku edukiko dutela mozio guztiek. Bai, hitza eskatu dezue. Mikroa bai beharrezkoa da itzultzaileak entzuteko eta grabaketa ondo jaso ahal izateko. Pixkanik ez dut ulertu egin duzuen interpretazioa. No entiendo bien, cuando habláis de competencias, ¿cómo habéis interpretado lo que hemos expuesto? Es decir, al final, yo entiendo, lo que por lo menos yo quiero dar a entender, es que donde yo trabajo, en Hernani, el pueblo de Hernani está sufriendo un deterioro en sus servicios de una manera concreta. Donde tiene que haber un médico no lo hay, cuando tiene que haber dos hay uno, hay veces que en función del médico le hace enfermería y eso pasa en Hernani. Entonces, simplemente se trata de, no hace falta la interpretación de por qué, si está bien, si está mal, pero que es un hecho que ocurre aquí en Hernani que creo que, bueno, no me parece tan disparatado que el ayuntamiento...
Bai, erantzuteagatik, Andoni. Ya, está claro que el hecho surge en Errani, pero la decisión de que eso, el órgano que tiene que tomar la decisión para que eso deje de ocurrir no es el Pleno del Ayuntamiento de Errani, es otra institución. Entonces, yo creo que el trabajo de nuestros representantes en otras instituciones son los que tienen que buscar la solución a ese problema que se da en Errani. Que porque nosotros votemos los 21 a favor o en contra, el sentido, o sea, la solución del problema no viene por lo que decida este Pleno, vendrá por lo que decida otro estamento supramunicipal. Eso es lo que he querido decir. Eskerrik asko, Andoni. Bai, Itziar. Mikroa hartu beharko zenuke, Itziar. Bueno, agian gehiagitze egitea da eta dana esana dau, baina nik uste dut denon eskubidea daukagula informazio izateko eta gure helburua izan da, gertu jakitea gertatzen den Hernaniko ambulatorioan. Kompetentzia Eusko Jaurlaritzan edo Aurko Parlamentuan egotia, denon jakine da, baina nik uste dut danok betikan ardura izan behar degula eskatzeko, jakiteko nahi deguna, baina informazio oinarrizko eskubidea dala, ez? Eta gero udalak egingo du nik ez dakit, baina hemen nik uste den nahiko garbi utzi degula, nahi degula iritsi, eta kostatzen zaigu asko iristea, eta nik uste dedanok herritarro garenok, ez bakarrikan langilez, eskubide daukagula jakiteko egoera nolakoa dan. Hernani dagokio jakin behar, lehen taldea zala erizain zelatari zendagile bana, baina irikita zegoen Lasarte. Eta hori galdu inda, Usurbildar eta Lasartear ona datoz, eta langile bera gea, baina eskeia ez gea bana, eske batzuetan, eta geratzen zaigu barrituta zendagilarekin lan egin behar deu. Eta honik uste dut, soberan ez dala geratzen jakitea, ez? Eskerrik asko, Itziar. Bozketara pasako ga honekin EAG-pak Osasun Publiko Aurrera plataformak aurkeztutako osasungintza publikoaren aldeko, mozioaren aldeko bozkak. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu taldeenak kontrako bozkak, ez dago kontrako bozkarik, eta abstentziak EAJ eta Alderdi Sozialista udaltaldeenak. Hortaz, EAG-pak Aurrera plataformak aurkeztutako mozioa onartua gelditzen da. Eskerrik asko. Eta uztaileko pleno hau ezoiko deialdian egin danez, ez daukagu eskara eta galdera tarterik. Dene esan abuztuan etenalditxoa hartuko deula plenotan, ondo pasa dezazuela uda eta irailean berriz hemen plenoan egongo ga. Eskerrik asko.